zer den interioa interioa gerra garaian egitutako dela bat. Zalitik azaletik egituta egitutako hartzeko novela da ez da. Baina bigarren zentzu bat, honestu bat edo ustez badu, nire guntzatasi edo naiz sartzen beste bigarren horiz. Baina gutxi asko interrio argumentu hori daukien ez entzat herri batean, gerra garaian, gauzak sartzen dira. Eta helduko laguntza presioa sartzen dute herri honetan. Orduan, herri hortan zegoen talde bat, talde bateko tibiak, lagunak, sakabalatik ondorioz, eta bakuntzan egiten du nola esateko destino desberdin bat. Bat beste batek alditen du, beste bat erreseratu da, beste bat erizan abestuko da, azkenetan, bakoitzaren melodia beste den da. Baina, moduan zehar, noiz eta taldea sakabanatu, nolabait arabiarrak destino edo, berriz beren bizitza lotu